Iepa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ziurazki da lehenengo aldia ikusten zuela Lastozko kapelarekin. Eta izan ditut azterketa batzut, egon naiz prestatzen eta bar. Eta bukatu ostean hasi naiz berriro ere urte honetan irakurtzen nire gustoko idazlearen liburu bat, ikusten duzu moduan hemen. Eraztunen jauna euskeraz aipatzearren eraztunen jaunen elkarrizketan erabiltzen duten euskaratua izan beharrean ika hitz egiten dute. Orain arte irakurritu zenbait liburu saga, eraztunen jauna, Harry Potter, Eragon, Gotrek eta Felixen abenturak, eta orain atxiko nahi beste bat Warhammer Fantasy buruzkoa, End of Time deintzen den liburu saga bat. Esan daiteke eraztunen jauna dela nesarik gustokoena, gero egon daiteke Eragon, Gotrek eta Felix, eta gero Harry Potter kasu honetan, beste saga handik ez dudalako irakurri. Gauza da, eraztunen jauna irakurri nuela 12-13 urterekin, garai horretan irakurtzen dituen liburuak oso askar, eta behar nuen liburu bat, apur bat, denbora gehiago egoteko irakurtzen, eta orduan amak gomendatu zidan, bera irakurtzen saiatu zen liburu bat, kasu honetan eraztunen jauna erderaz 6 liburuak baten. Eta naiz eta lehenengo kapituluetan, batez ere bitei buruz hitz egiten duten horietan, apur bat aspergarria izan eta bar, izan da liburu bat, gomendatu zidatela, irakurri nituen, eta asko gustatu zitzaidan, eta 17 aldiz baino gehiago behintzat irakurri dut liburua. Eragon ere gomendatu zidaten, hasi nintzen lehenengo liburua irakurtzen, eta gero bukatu arte jarraitu behar. Harry Potterrekin naiz eta ere gustatu, esain beste, ez duelako Tolkienen sakontasun handirik, edo Tolkienek asmatu zuen munduarekin konparatuta zer gutxi dauka, behartuta irakurri behar izan genuen. Hau da, klasean urtero bidaltzen ziguten irakurtzeko liburu bat euskeraz eta bestea gaztelaniaz, eta orduan erabaki zuten Harry Potter irakurtzea. Eta Harry Potter bat euskaraz irakurri nuen momentuan, zeuden Harry Potter 2, eta 3, hemen gauza kurioso da batez ere, Harry Potter irakurtzen 2. liburutik hasi nintzen, eta gero berara lehenengo liburua irakurri nuen, igual 2 aste baten. Ezagutzeko apur bat gehiago pertsonaiak, eta bueno, hori alde horretatik. Gero esan daiteke, eraztunen jaunetik nire liburu gustokena azkena dela, 3. hau da 5. eta 6. liburuak, erregearen itxulera dena, gero bidorreak, eta gero lehenengo eraztunen elkartea. Liburu hauskasi irakurtzea, gustoko endudan liburu sagarik euskasi irakurtzea, izan zen sekulakoa momentu horretan. Gero gauza batzuk ere aldatzen dira, ez ere izenetan. Adibidez, bidorretako erderaz izango litzateke barbol, euskaraz da bizarbola. Imaginatu zu pokebola bat moduan, bizarrezko bola bat horkoak hiltzen.
Baina, bueno, espaldiko parte zeo zer berria, bueno, berria ez, zeo zer irakurtzeko gogoz neukan, eta orain libre nagola. Eta bar, jarraituko dugu liburu zoragarri hau irakurtzen. Txalapartak atera zuen orain dela urte batzuk, eta bueno, euskaraz irakurtza gustatzen bazaizue eta bar, gomendatuko nizuek adibidez erastunen jauna irakurtzea. Agur.